esango neukena da, eta esatera noa, hori. Gero eta gehiago nabaritzen dut, eta azken urtietan, bereziki azken 5-10 urteetan, umiek orokorrien danak oso gaitasun handia dutela gukala irakatzita diskursoak oso ondo esateko. Baina oso ondo bikain, Osa, asustatzeko moduen, eta orduen, baselako diskursoak botatzen dituzten, dakitenean play eman behar zaiola horri, ez? Tokatzen da, bagian, ekologismoaz, jarri daigun beste adibide batez, eta orduen play. Hori, badakite esaten eta esplikatzen eta berba oso potoluek erabiltzen inkluso. Baina gero, praktikan, hau da, minutu bat geroago pasilloan, minutu bat geroago ariketa bat egiten, ez dauka inongo loturarik diskursoarekin. Ez orduen hau oso oza, nahikoa dela diskursoekin, ze ez dute ezetarako balio. Ez nabilia esaten, igual asko esatia da ez dutela ezetarako balio, baina, bueno, pizkat, esan nahi dutena da, bai somatzen dudala, ume guztiengan, diskursoek eta egun seinalatuetako esloganek, presentzia handia, baina bla bla bla, balitz bezala. Eta hori gero beste berba batzukin azaltzeko gaitasun eza. Edo adibide konkretu batean erantzuteko, ez? Eta orduen hau demora guztien esaten, guazen beste berba batzuk topatzera gauzak azaltzeko, ez? Osea, zer da, errespetua beharrezkoa da, baina zer da errespetua? Vamos a ver, hori nola azaltzen da, ez? Eta orduen, bueno, legintzenaz, inkluso esango dotzuet, eskatzen didatenean eskolaren batera joateko ikuspegi feminista duen zerbait egitera, baldintza bezala jartzen dut, ez dadila horrela agertu. Osea, ez izetie, guazen egitera, ez dakizer, feminista, edo, bestela ez duelako berdinen gertatzen, ez dalako berdin gertatzen, ez? Badeko adidez proiektutxo bat ditzen dela postal bat zeure buruari, eta finean, osea, da, ikuspegi feminista, pero puro y duro. Baina, ez dut berba hori esaten, ez? Eta somatzen dut horrela, hausnarketa sakonagoak eta zintzoagoak gertatzen direla. Eta bai, noski daudela ere, jarrera reakzionario edo asko, baina modu horretara ere eztabaida beste leku batetik gertatu daiteke, ez? Importantea dela. Oso garrantzitsua dela, bai. Eztabaidari heltzea, ez? Esatie. Bueno, hori, que me voy. Oso interesgarria. Ni erabat hau nago, bueno, zera, ez dakit ondori horiekin, eta, bueno, urte asko pasa izan naiz, tailerrak eta teatro oprimidoen bidez eskolatan, eta askotan hoize zan, ez, kurtso bukaerako gure mai gainen jartzen alzemuz jundane analisia egiten eta hori, eta askotan hori, eta urte berri hon bezala, osea, dia plastikozko esaldiak ikasitakoak direla, baina horren atzean ez dago ezer, ikasten dituzte horrelako balorek izango baziren herrialdek eta hiriburuk. Eta orduan galdetzen duzunean zeo zer, hortxe dator erantzuna, ondo ikasita, superpolita, txukun eta politikamente korrekta, baina gero ez dijoaz bat gure akzioekin, gure portaerarekin, eta ez dakite beste modu